Aiora Errenteria, kaixo zer moduz zaude Zeitfesten aurten? Kaixo, oso ondo, justo ona etorri gera orain dela ordu eta piko, pare bat ordu, eta bueno, alde batetik bestera elkarrizketak egiten, eta bueno, pizkatzu bat lekura ohitzen pizka bat, baina oso ondo, oso ondo. Euskal Herriko historia zarea, ez? Edo ze amaiz zarete historia, ez? Bueno, historia ez dakit, ja aurten ja 28 urte egite ditugu talde moduan, da bueno, ez dakit historia, baina behintzat urteetan bai egon garela jotzen eta bestiak egiten, ez? Zenbat aldiz, abestu ez dute negua joan data, bakizu? Ez dakit, baina ezin neike kalkulatu, ez dakit. Esango zenbaki bat, por decir, 5.000 aldiz, ez dakit. Niretzako zoragarria. Ez da bakarrik kontzertutan, gero ensaiotan ere bai, akustikoetan eta leku ezberdinetan. Polita. A ber, oso abesti polita da, eta gainera zelan jendeak harrapatu egin du, eta mundu mailan ere, osea, jendeak entzuten du, eta asko gustatzen zai, ez? Orduan guretzako placer bat, gure abesti bat horrelako harrera izatea, Oraindik nervioak abestu baino lehen? Nik beti. Nik nervioak ditut denbora guztian, eta dozen momentutan, eta kontzertu bat baino lehen, beti azkenean, hasiera kostatzen da, ez dakizu sustoa daukazu, nola entzungo zaren, zelan egongo dan jendea, eta lehenengo edo bigarren abestia ja pasatzen danean ja zentratuago eta ja sartuago eta errezagoa da, baina hasieran beti nik nire denbora behar dut, bakarrik egoten naiz, janzten naiz, makillatu egiten naiz lasai, lasaitzeko pizka bat, ze oso pertsona urduria naiz eta orduan hori behar dut. Eta kontzertu guztietan urduri jartzen naiz atera baino lehen. Gero heltzen da momentu bat, ahaztu egiten duzula, ez? Baina bai, hasieran beti gertatzen zait, justo jartzen dugunean introko abestia, da en plan, txiselarri, osea, komunera joan behar naiz, eta ume txikiak bezala da, como, oi. Eskerrik asko elkarrizketengatik eta ondo pasa, oso ondo aterako dela, ikustiko gara gero. Zuei, eta bueno, etortzen zareten eta disfrutatzen duzuen, guk disfrutatuko dugun bezala.